Ibon Zubiela Martin, labeko lan osasuneko arduradun bat. Gaur berriro konzentratu behar gara salatzeko azken aurreko lan istripua. Aurten daramagu 54 langile hil lanpostuetan, eta salatu behar dugu lan istripu guztiak ekidin zitekeela. Kasu hontan, altueratik erorita izan da, oso erreza da neurri preventibo batzuekin, sarekin, linea de bida batekin, posible da istripu hauek ekiditzea, baina kontua da patronalak benetan ez duela egiten, eta Eusko Jaurlaritzak eta osalanek ez dutela ezer egiten kasu hauen aurrean. Azken urtetan, 80 inguru langile hil dira erorikoen istripuetan, aurten 10 izan dira, eta hala ere, hau urtero errepikitzen da, eta inork ez du ezer egiten. Hau gertatu da Bilbo erdigunean, zer ez da gertatuko beste leku batzutan, nun inor ez da pasatzen, nun inork ez duela ikusten ze baldintzetan lan egiten duten. Horregatik berriro salatu behar dugu, lan istripuen kontua eta langileen osasuna txertatu behar dugu agenda politikoan, jarri behar dugu erdigunean gure bizitza eta gure osasuna.